udaltopeko gaia aukeratze horrek, berebiziko garrantzia izan zuen, hain zuzen, garai hartan legea bera parlamentuan zen, eta proiektua ezagutzen zen, eta baziran ere nolabait aurre egiteko, edo aurre egin, nola esan, hobetzeko proposamenak egiterik, eta udaltopen apostua sendoa, ausarta eta interesgarria izan zen. Garai oso egokia izan zen, hain zuzen, legea tramitazio prozeduran zegoelako, eta baita ere iruditu zitzaidan gabezi bati erantzuten ziola kongresua berak o jardunaldia berak. Hain zuzen, proiektua ezaguna zen, baina bereziki zenbait udalerritan, udalerri euskaldunetan bereziki, euskarazko funtzionamentua normaltze aldera hori juridikoki ze trataera behar zuen, iruditu zitzaidan horri heldu behar zitzaiola eta nire proposamenak hortik funtzioan. Ezagutzen nuen, hain zuzen, ideien laborategi bezala aukera izan nuenean, bertan parte hartzeko, ikaragarri gustatu zitzaidan hain zuzen, erabat aberaztu zielako, nire motxilan eramaten dituen ideia. Gogoan ditut, ziren zenbait pertsona, eta euren ekarpenekin esan daiteke gaiari beste buelta bat eman geniola. Iruditu zitzaidan ez ala izan nolako jardunaldi pasibo bat, baizik eta egin ziren ekarpenekin produktu egoki bat ateratzeko gaitasuna, ahalegin hori bere fruituak eman zituela. Izan zen nolabait lan kolektibo bat, guk nolabait oinarrizko txostena planteatu genituen, bai Zelaik eta neu, eta ondoren bertan izan ziren ekarpenekin erabat aberaztu zen, nolabait beste azken moldaketak eta egin genituen, eta gero arrakastatsu izan zen, hain zuzen parlamentuan ikusi zutelako bazirela legea nondik hobetu edo han egiten ziren proposamenekin. Bereziki udalerrien euskarazko funtzionamentuari begira, kontratazioa eta euskara nola eragin horretan, rotulazioari begira, proposamen sume batzuk egin ziren, baina azkenean arrakastatsu bihurtu ziren. Nolabait, makina gelatik ateatako ideiak izan ziren. Ikuspegi teknikotik landua, jurisprudentzia aztertuta, baina ondoren makina gelatik pasatuta benetako arazoei nola irten bide eman altzitzaien, guzti hori islatu izan genuen dokumentuan eta legebiltzarra nolabait rezeptibo izan zen. Udaltopek daukan berezitasun nagusia hori dela, nolabait ikuspegi teknikoa txertatzen duela ikuspegi praktikotik. Batzutan ibiltzen gara maila teorikoan nolabait hankak lurrean izan gabe eta nolabait prozesu horrek, udaltopek eragin zuen prozesu horrek bi nolabait joera horiek edo bi hildo horiek nolabait uztartzea lortu zuen eta egia esan emaitza era positibo izan zen. Era praktikoa, aurreratua baita ere, ikuspegi teknikotik aurreratua, baina nolabait praktikotasunari edo praktika bati nolabait erantzuna ematen zion.